Kaiz artistak, begiratu gaur zer ekartzen dizuedan. Gaur, familia eta etxeen inguruan hitz egingo dugu, hau da, etxe batean bizi gara. Lehenengo eta behin eskerrik asko Andereño Leire, zuk sortutako PowerPointarekin, benetan zoragarri eginda dagoelako. Orduan enuen nahi, ba, gure karpeta batean, ba, hor gordeta betiko gelditzea, baizik eta aprobetsatzea eta norbait erabilgarri egiten bazaio ikusteko. Beraz, hemen ikusten duzuenez, familia desberdinak ditugu, ezta? Hemen bi aita txikitzuarekin, hemen aita eta ama txikitzuekin, edo agian ama beraiekin, ezta? Bakarrik bizitzen, ama batekin, ba, eredu desberdinak daude, ezta? Zeintzuk dira orduan zuhaitz genealogikoa sortutakoa edo eukitakoa? Mentxe ikusten duzuenez, lehenengo eta behin, aitite eta mama, haiek seme alabak eukita, ba, agian edo gure ama, edo gure aita izan zen. Tarduan, ama edo aita nebarrebak baldin badituzte, gure izeko eta osabak dira, ezta? Eta gure izeko eta osabek eukitako umeak lehen guzina eta lehen guzua ditzen dira. Eta ja, gu, gure aiz gurasoekin, ba, baldin badugu nebarrebak, ba, oraintzik hasiko dugu nola esaten den ni mutila izan da. Edo anaia edo arreba daukadan, baina neska bazara, edo aizpa, edo neba izan duzu, ezta? Ikus dezagun hobeto, hortze duzu, ezta? Amama eta aitite alde batetik, eta aita eta ama bestean. Zan dugun ez ezta, gian bi ama edo bi aita, edo agian bakarrik amarekin eta mamarekin bizi zara, edo aitarekin eta mamarekin, edo aititerekin, ez da? Zu pentsatu, familia eredu, desberdinak daudelako, ez da? Beraz, zu zer zara neska da mutila. Beraz, mutila bazara nik esan dakoa, edo anaia, edo arreba batuzu. Eta neska bazara, edo neba, edo aizpa batuzu. Ez lehen ere esandakoa, zure aita edo ama eukitako nebarrebak osabat aizeko dira, ezta? Eta haiek eukitako seme alabak gure lenguzu edo lenguzina dira. Jolastuko dugu, nor da nor? Oso ondo, aitona eta amona, aita eta ama. Zu mutila bazara, nola deitzen da mutila? Anaia oso ondo eta arreba hori da. Eta neska bazara? Neba. Eta aizpa oso ondo. Nortzuk ziren gure aita edo amaren nebarrebak? Izeko eta osaba oso ondo. Eta haien seme alabak? Gure linguzu linguzinak zora jarri. Gogoratu familia muta desberdinak daudela munduan, zein da zuk ezagututakoa? Beste batzuk ezagutzen dituzue? Partekatu bai, komentatu. Eta horrekin batera etxe bizitza desberdinak daude, ez da etxe desberdinak. Baulan, edo bizitza etxeak dira, edo banakakoak. Adibidez, ni edifizio batean bizi naiz, lau solairu dituena, eta hor familia batzuk bizi dira. Bai, hamabi familia, ze bakoetxean hiru daudenako, baina gero banakako etxeak daude, ez da, baserri ere, bai. Beraz, asmatu behar duzu zeintzuk dira banakakoak eta zeintzuk bizitza etxea. Venga, egin etxekoekin, pausatu. Banakakoak, hau eta hau, eta bizitza etxerak, hau eta hau, oso ondo. Gero atalak ez da, teiatua, tximinia, leioa, garajea, ataria eta fatxada. Pausatu bideoa, birpasatu, eta zure txanda, zein da, garajea. Zein da, atea daukana, ataria. Leioa, fatxada eta teiatua. Atal desberdinak ere ditu etxeak, begiratu,
Zukaldea zukaldatzeko, bainugela dutxa hartzeko, garbitzeko, komunera joateko, sartzeko sarrera, sarreratik beste geletara dagoen pasabidea edo korridorea, lo egiteko logela, eta egoteko egongela. Zure txanda, zein da zein, non dago zukaldea? Non dago egongela? Hemen, non dago pasabidea, korridorea, hemen, ez da? Baina hau ere izan daiteke pasabidearen hasiera, ez da? Hau sarrera da. Komuna baino gela non dago hemen. Eta logela? Oso ondo, baino gela. Logela. Pasabidea korridorea. Egon gela. Sarrera eta pasabidearen hasiera. Zukaldea. Eno, zen moduz gustatu zaizue? Honela dugu, familia eta etxe bizitzak, ezta? Beste bat artel.